gaia guztiz aldatuz, eta gaur gure BBK Sasoi kontzaituguela aprobetxatuz, nola ikusten dituzu gaurko pertsona heldu nagusiak? Bueno, nik nere hurbileko erreferentziak nituen, zoritxarrez orain aiton amonak eta ez daude bizirik, baina oso hurbileko erreferentziak izan ditut eta oso pertsona maitatuak gure etxean, eta gainera oso maitatuak izan gara gu ere, eta orduan izan dira eredu bat eta aiton amonekin goratzen naiz askotan egia esan. Orduan olako maitasun mira bat badut, belaunaldi horrekiko, bestalde azken aldian eta are gehiago pandemiaren garaitik kezkaz ere bizi dut uste dut estigmatizazio handi bat badagoela. Adineko zahar izate hori eta zaharrak hola gizarterentzat karga bat bezala. Ikusten dut estigmatizazioa gero eta handiagoa eta ez dela erresa gaur egunean adineko izatea eta adineko bezala begiratua sentitzea. Eta bueno, uste dut zaintzeko beharra badela, eta batez ere haiengandik ikasteko beharra, eta ezagutu dut hurbilean ere zoritxarrez zahartzera iritsi ezten jendea, eta hasten naizenean ere uberuarengan pentsatzen dut gauza ederra dela zahar izatea, eta zahartzera iristea, eta zahartuta iristxita ere oraindik aktibo, bizirik eta amesalaria izatea. Eta uste dut, bueno, denok elkar zainduz eta elkarrengandik ikasiz badagoela lana. Horrela ikusten duzu orduan zure burua? Bueno, nahiko nuke zahartzera iritsi. Zahartzera ametsak batzu kumplituz eta kumplitu gabekoak oraindik errealitate bihurtzeko erregaia sentituz eta kontzientzia ernearekin, bai, nahiko nuke nik zahartzera iritsi. Pues ondo, ba, eskerrik asko guztiagaitik eta gure irakurketa taldearekin gozatzera gopiratzen zaitugu orain. Mil esker zuei.